Grabatzen ari garen unean gaueko 10:04 diren honetan, Realak eta Gironak anoetan jokatu duten eSports Ligako 37. jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena txuri urdinentzat izan da 3-2 emaitzarekin eta honen bestez Imanolek garaipen batekin agurtu du anoeta. Gogoratuko dugu batetik Realak hutseta bat galdu zuela Zeltaren aurka eta bertan Europako aukera guztiak joan egin zitzaizkion talde txuri urdinari, Gironak berriz hutseta bat irabazi zion Valladolidi eta honen bestez matematikoki berretsi zuen datorren urtean lehen mailan jokatuko dutela kataluniarrek. Beraz, Realak ezertxo ere jokoan, Gironak ere ez, eta ligako beste partida bat, eta behar bada futbol partida bat baino gehiago, eta jokoan zegoena baino gehiago, Imanolen agurra izan da gaurkoan protagonista, Imanolen agurra izan da nagusi, eta bere azken partidan hain zuzen ere honako 11ko honen alde egin du Orioko entrenatzaileak. Remiro izan da tepean, atzealdean lauko lerroan eskuinegaletik Amari Traorek jokatu du, ezkerraldetik Javi Lopezek, Euskarri moduan izan da Martin Zubimendi, barnekaldetik Brais eta Pablo Mari laguntzaile zituela, eta goian eskuinaldetik Kubo jokatu du, ezkerraldetik Barrenetxeak, eta goian Mikel Oiartzabal izan da. Gironak berriz, Michelek 4-2 bateko sistemaren aldeko apustua egin du. Krapivtsov izan da ATP-an, atezain Ukraniarra, lauko lerroan atzealdean eskuinaldetik Arnauk jokatu du, ezkerraldetik Blindek, Frances eta Krejci izan dira atzealdearen erdialdean, Solisek eta Jangel Herrerak osatu dute Euskarri bikoitza, erdipuntan izan da Iban Martin, eskuinaldetik Asprilla jokatu du, ezkerraldetik Txigankofek eta goian Cristian Estuani izan da. Beno, partidari dagokionez ezertxo ere, etzen jokoan esan partida geldoa izan da, eta horrek esango nuke Realari lehenengo minutuetan batez ere mesede egin diola, eta horregatik 5. minutuan Pablo Marin markatu oso ongi sartu da partidan, lehenengo minututik oso sartuta ikusi dugu, eta hain zuzen ere Braisek ipini dion baloi bat oinarekin harrapatu, eta boleaz gole erra egin du, bat eta utzekoa erdietsi du hor Pablo Marinek, aspaldiko parte zanoetan zaleek gol bat ospatu ahal izan dute, eta Pablo Marin Imanolen soldadu nagusietako bat izan da, azken denboraldi honetan batez ere, lehengo urtean eta orain 2 urte ere protagonismoa izan zuen entrenatzaile Oriotarrarekin, baina aurten denboraldiaren azken zati honetan titular izan da, zelai erdiko Braisen laguntzailea, eta erabat nagusitu zaio postu horretan esate baterako Luka Susitxi. Baina pozak ez du asko iraun anoetan, izan ere 10. minutuan Realak azken bolada honetan eta azken denboraldi honetan izan duen hankazulo handienetako bat agertu da, izan ere atzealdean sekulako arazoak izan dituzte aurten txuri urdinek, eta horren ondorioz Jaser Asprillak bakarrik hartu du baloia, bakarrik geratu da Remiroren aurrean, gero Estuaniri eman dio, eta Estuanik ate aurrean ez du barkatu. Urteak aurrera joango dira, Gironan ere protagonismoa galduko du, baina Cristian Estuaniren golsenak ez du etenik, eta gaurkoan anoetan hori erakutsi du. Baina berriz ere Realak erasoan jarraitu du, eta kasu honetan 18. minutuan Asprillak penaltia egin du, niri ez zait penaltia iruditu inondik inora ere, epailea Ortiz Arias izan da, eta hor penaltia adierazi du, gero barrak ez dio zuzendu, eta Mikel Oiartzabalek ezkerraldera goxo bikain gainditu du atezain Ukraniarra, eta 2-1 erdietsi du eibartarrak. Hortikan aurrera esango nuke Reala jarraitu duela, batez ere gaurkoan Javi Lopez saiatu da, ezkerregal horretatik batez ere min egiten, eskuinaldetik behar bada Amari Traorek ez du beste partida batzuetan bezain besteko erasokortasuna erakutsi, eta Gironaren aldetik esango nuke Txigankofek sortu duela batez ere partida hasiera horretan arriskua,
hor eskuinalde horretatik Javi Lopezi izkin egiterako garaian eta Javi Lopezek aurten utzi dituen zulo horiek eta kontuan izanik oso ongi baliatu ditu, baina gero Reala egia da oroar ongi itxi dela atzealdean, zelai erdiko jokalariek ere sakrifizio handia egin dute bueltatzerako garaian, eta horren ondorioz Gironak ez ditu hainbeste aukera garbi izan, baina egia da bai Txigankofek eta bai Asprillak lasterka egiteko beta izan dutela, eta presioan ere hor lau jokalari ezartzen zituen, Iban Martin erdi puntan kokatu du gaurkoan, baina presioa egiterako garaian hor ikusten genuen Realaren baloi irteera hori eta batez ere Martin Zubimendiren euskarriko zulo hori babesteko nola Cristian Estuaniren parean jartzen zen aurrealdearen erdialde horretan eta gero Asprillak eta Txigankofek, baina orokorrean esango nuke Reala azken partidetan baino askoz ere hobeto irten dela gaurkoan aurkariaren presiotik, eta hori Gironak ez duela presio erraza ezarri, hau da, naiz eta ez ziren baloiaren bila sutsuki joaten, Gironak presio oso ordenatua egin du eta orden horretatik edo orden hori hausteko beta izan du Realak eta horren ondorioz esate baterako Takekubok ere izan ditu bere aukerak. Takekubo lehen zatian erabat aske ibili da, azken partideta baino askoz ere askeago, askoz ere zulo gehiago izan ditu eta horiek bikain baliatu ditu eta blindi egia esan sekulako burua usteak sortu dizkio gaurkoan aurrelari japoniarrak. Atseden aldira iritsi dira, 2-1 emaitzarekin, egia esan aspaldiko partez Reala irabazten ari zen anoetan, hori zuen xede gaurkoan taldeak, Imanoli eta Mikel Labakari, gutxitan aipatu izan dugu, baina bigarren entrenatzaile Azpeitiarrak ere protagonismo handia izan du azken urteetan, Imanolen bigarren entrenatzaile moduan ibili da, Eusebio Sakristanekin ere bera ibili zen, eta berriz ere Imanolekin itzuli eta sekulako denboraldiak eta sekulako balentriak lortu dituzte aurreko batean esan genuen bezala Realarekin. Eta bigarren zatian Girona hasi da apur bat gehiago baloia dominatzen, Reala apur bat atzean kontraerasoaren bila edo, eta 58. minutuan iritsi dira lehen bi aldaketak, batetik Ander Barrenetxeak utzi du zelaia eta bere ordez Sergio Gomez irten da, eta egia esan, Ander Barrenetxeak nik behintzat esango nuke partida ona jokatu duela oro arresateko, baina egia da behar bada hor falta izan zaiola izkin egiterako garaian eta izan dituen zuloekin Arnau behar bada eroso antzean ibili da, eta egia da Reala gaurkoan erdikaldetik, batez ere Pablo Marinen gune horretatik eta askoz ere baloi gehiago sartu dituela, Barrenetxeak pare bat erdiraketa ere egin ditu, baina oro harreztu protagonismo handirik izan. Braisek Brais gaur nahiko sartuta ikusi dugu partidan, hor batez ere Takeku hori paseak sakonean ematen eta partida fina jokatu du gaurkoan Mosekoak Galiziarrak, eta Sergio Gomez eta Luka Susic irten dira euren ordez, bai Sergio Gomezek eta bai Luka Susicek, esango nuke Sergio Gomezek hobeto baliatu dituela bere minutuak, egia da bera irten denean Girona ere erasotu beharrean zegoela, erasoan jardun beharrean, eta horren ondorioz aurrelari kataluniarrari askoz ere zulo gehiago eratu zaizkio. Lukas Susicek ordea ez du distira ateratzerik izan, oso atzera etortzen zen askotan baloia jasotzera, eta gero gaurkoan erasoan apenas izan du presentziarik. 60. minutuan egin ditu lehen bi aldaketak Mitxelek, kasu honetan Solis eta Iban Martin kendu ditu, eta Artur eta Abel Ruiz sartu, bai Solisek eta bai Iban Martinek partida ona egin dute, batez ere Iban Martinek esan dugun bezala presio horretan eta protagonista izan da, gero egia da baloiarekin askotan ez dituela erabaki oso onak hartu, eta horren ondorioz askotan Estuani behar bada postu egokian zegoenean edo errematatzeko postu egokian zegoenean ez ziola baloia behar bezala ematen, baina oroar Gironari asko eman dio, eta Solisek baita ere, Jangel askoz atzeratuago ikusi dugu, Soliseak apur bat askatasun gehiago izan duela esan daiteke, eta Iban Martinen altuerara ere
une ugaritan iritsi dela, baina arrakastari gabe honek ere. Eta Abel Ruiz eta Artur atera dira, hauek, ezer gutxi izan dute egiteko. Arturrek zelai erdi horretan Solisen postu hartu du, Abel Ruiz Estuanirekin batera ezarri du Michelek, eta lau-laubiko sistema horretan, hau da, Artur eta Jangel Herrera, eta hegaletan Txigankov eta kasu honetan Txigankov eta Asprilla izan da lau-laubiko sistema horretan sartu da Girona, batez ere bi aurrelari izan da eta bi bederatzi izan da baloi luzen bitartez, eta Realari badakigu zenbat kostatu zaion denboraldi honetan bizkarrez baloiak lortzea, eta apur bat xede horrekin atereak izango zituen. Girona jarraitu du dominatzen, eta 75. minutuan Realak aldaketa bikoitza egin du, kasu honetan Traore kendu eta Aramburu sartu da, Pablo Marin kendu eta Turrientes. Traoreren partida esan dugu, erasoan behar bada ez dela fin ibili, baina egia da Asprillari ikeragarri kosta zaiola bere galetik, eta gutxitan egin izan diola izkin, gainera egin izan dionetan ere esango nuke baloiak oso ongi moztu dituela Amari Traore. Gaurkoan gainera ikusi dugu bere Realean bizi izan dituen garai honenetan bezala askotan barnek aldera sartzen, apur bat beste jokalari bat gehiago Realak bertan izan zezan, eta estaldura oso ongi egin dio alde horretarik Garitzen Ustondok, baina gerora asko berotu da, une batean hor Estuanirekin sekulako gatazka izan du, asko berotu da, eta horri Manolek logikoa den moduan zelaitik kendu du, gauzak ez zitezen askoz ere gehiago okertu. Eta Pablo Marinen inguruan zer esango dugu, partida hasiera oso ona egin du, Imanolek egia esan soldadu bikaina aurkitu du azken denboraldiaren azken zati honetan. Partida guztietan titular izan da, Errioxarra gaurkoan ere alaxe izan da, eta naiz eta ez dituen 80 minutuak jokatu, gero nola joan den Pablo Marin eta baita eta Mikel Oyarzabal ere gola sartu ostean Imanolei besarkada bat ematera, eta benetan une ederrak izan dira horiek. Eta Aramburu eta Turriente sartu dira. Aramburu, eskuinalde horretatik badakigu oraindik behar bada areara eta alboko marrara gehiago iristea falta zaio, baina Turrientesen partida ikeragarri gustatu zait. Ikusiko due aurrengo denboraldian Sergio Franciscok zenbateraino kontatuko ote duen erdilari behasaindarrarekin, aurtengoan egia esan Imanolekin ez du asko jokatu, eta hori Imanolek konfidantza handia eman izan diola aurreko urteetan, baina urten beste jokalari batzuk bere aurretik ikusi ditu eta ondorioz ez ditu behar bada berak espero zituen minutuak izan Turrientesek, eta ondorioz gaurkoan bikain baliatu ditu bere minutuak, erdikalde horretatik askotan baloia gidatuz, nortasun handiarekin, bi aukera garbi ere izan ditu, partida ona, oro har Turrientesena. Eta 79. minutuan Estuani kendu eta Portu sartu du, horren ondorioz berriz ere 4-3 bateko sistema ezarri du Michelek, Portu eskuinaldetik ezarriz eta Abel Ruiz puntan, eta Estuani gola egin du, gero ere hor Amari Traorerekin asko berotu da, bera ere biak izan dira txartela ikusi dutenak, eta askotan entrenatzaileek jokalariak bero daudenean eta halako partida batean are gehiago ezertxo ere ez dagoenean jokuan, zelaitik kendu dituzte erabaki ona biek ala biek, ez baitzen partida itxusitzeko modukoa. Eta 77. minutuan berriz ere Realak baloi garbi bat galdu du, aurrekoan Javi López izan da, oraingoan berriz ere Kanariarrak ez, baina berriz ere txuri-urdine baloia galdu dute, Txiganko fareara iritsi, Porturi eman, eta Portuk Remiro despistatua zegoenean gola egin du 77. minutua zen, aurretik atezain kaskantearrak ere pare bat baloi oso on atera ditu, eta 81. minutuan Javi López kendu eta Mari Ezkurrena atera du, hor Sergio Gómez ondorioz ezkerregal horretara nipini du, eta arkaitz Mari Ezkurrena Ander Barrenetxeak hasieran jokatu duen lekuan, Javi Lópezek golean erru handia izan du, Gironaren lehen golean, bera galdu baitu baloia, hor oso pase kaskarra eman du, eta gero gainera ezin izan du atzean defenditu, baina oro har erasoan esango nuke partida ona egin duela, baina datorren urterako gauza asko dauzka hobetzeko hegaleko jokalari kanariarrak. Eta 86. minutuan aldaketa bikoitza, Jangel eta Txigankov kendu ditu. Jangel, saiatu da ez, Gironak baloia atzetik atera duenean eta
bertan protagonista izaten, bertan apur bat orkestra zuzendaria izan, eta hegaletara baloia irekitzen, baina egia da Realaren presioaren ondorioz ez duela askotan egiterik izan, eta ondorioz Gironak erasoan ez du arrakastandirik izan. Txigankofek berriz lehen minutuetan partida ona jokatu du, protagonista izan da, baina gerora ez, eta Romeuk eta Danjumak ez dute zertxo ere egiterik izan ere, 80. minutuan nola geratuko zen Imanolanoetan azken partidan irabazi gabe, Mikel Oyarzabalek Arkaiz Mariezkurrenari eman, eta Mariezkurrena karea barruan boleaz, gol bikaina egin du, Anoetan bere lehen gola aurreko batean ere Baiekasen sartu zuen, baina pozez txoratzen eta ames bat beteta joan da gaur etxealdera Arkaitz Mariezkurrena, eta hortxe amaitu da jada partida, 3-2, Realak Anoetako azken partidan agur garaipen batekin esan dio, gainera badirudi agur ugariren eguna izan dela gaurkoan, hor zurrumurru ugari daude urrengo asteetan, urrengo hilabeteetan ziur hemen mintzagai izango ditugunak, momentuz behintzat ez ditugu aipatuko, baina polita eta gaurkoan protagonista noski Imanol bera zen, eta benetan merezitako omenaldia jaso du, bultzada taldekoek ere txapel bat eman diote, eta oro har une unkigarriak izan dira Oriotarrarentzat, eta sekulako ibilbidea egin du Realean, baina futbolean badakigu zikloak izaten direla, orain beste ziklo bat hasiko da Anoeta aldean, eta horren gidaria momentuz behintzat Sergio Francisco izango da. Realak 3, Gironak 2, Imanolek garaipen batekin esan dio agur Realari.